Bueno, hementxe ditu eta aur batzuk eta gure gurasoengana joana eta gure gurasoenganak eta ez dakit zer blusa eta hauek dira. Bueno, hauek alde gurasoak. Hauek dira gurasoak. Kaixo, eguardion. Etxate liberatuko. Aur guztik, blusa, gurasoak parte hartuko gutela, bai, ala bai. Ba, jazta, bai. Jazta, bos baiet, bega, zuzenean, bos baiet. Bai, ala ez. Baina binaka, ez? Bai, bila hon artean, ez da problema. Nerekin bita, bueno, gainontzeko guztik hemen kanpotik laguntzeko. Ados. Bale, pres, ordon, bos baiet, eta bos baiet, bega, oso torri gurekin. Izenak? Andone eta Aider. Andone eta Aider. Bai. Eta gero, hola jantzite ikusita, zarauztarrak, peto-petoak. Oiartzuarrani, Oiartzuarra? Ze, mutila mengua? Mutila mengua. Ba, normala izaten da alderantziz? Normala... Mutila izaten da Euskan Herrira. Etorkizunean auskalo. Bueno, programa zautuko duzu, 5 minutu, galdera goti beti. Eta esmaten zuten aldiru, zenbat euro? Ogei. Ja, rapatu zaitut, Venga, hasi barduko, bale? Debora, zein da Mary Poppinsen hitz magikoa? Supercalifragilisticoespialidoso. Denbora! A ver, supercalifragilisticoespialidoso. ¿Seguello bakizute? Si lo dices con soltura, ¡Zuzeroto! Supercalifragilisticoespialidoso, oso ondo. Txalotu bizkat, Bueno, txaka, 20 euro. Eta garrantzitsuena, 6 segundo besteik ez. Eta gaurtze, gaur egun handia da zarautzen edo? Bueno, bai. Bai, horre lehiaketa eta paellak eta balsak eta hori da. Gaztiak eta... Eta inbartzo parranda da aurrekin? Aurrekin geha, bazkaita. Eta gauez? Eta gauez... Bueno, berbenir. Berbenir, no? Berbenir oscuro. Vale. Denbora, Estatu Batuetako zein abeslarik dantzatu zuen ikurrina Bartzelonako kontzertuan. Duela gutxi. Estatu Batuetako zein abeslarik dantzatu zuen ikurrina Bartzelonako kontzertuan. Honen inguruan izan duzen polemika. Miley Cyrus. Bai? Bai. Denbora. Bai, ziur. Ziur. Erabat. Katalunian eta ikurrina eta... Bai, Miley Cyrus, bai. Bai, zuzen, ondo. Agitzu ongi, han izan duzen, taka. Bai, lurrian topatu mentzu eta atera eta pixka bat. Bueno, 22 segundo. Eta hauze, blusa zertzak, kuadrilla batekoak edo? Bai, kuadrilla bateko launak. Izena? Ez daka izenik. Osea, zuen kuadrilla horrek ez daka... Ez daka izenik. La Peña de Más Alegría. La Más Alegría, y punto. Venga, a ver, denbora, Estatu Batuetako zein hiritan dago Country Music Hall of Fame. Country Music Hall of Fame. Estatu Batuetako zein hiritan dago? Gauztera galdetu, Countryren hiriburua. Nola bat izateko, Countryren hiria, edo hiriburua. Countryren hiriburua zein da? Countryren hiriburua Estatu Batutako, Texaseko zein, Zein? Countryren hiriburua, Nashville. Bota! Nashville, denbora! Pipa! Bai. Pipa! Tita! Nashville! Estatu Batuetako hiria, Countryren hiriburua nola bat izateko, bale? Bai, zuzen, beste behin, ondo! Bueno, a ver, badira moduk eta moduk txalotzeko. 1, 2 eta 3. Bueno, hau bai. Taka, hola xen. Ja zenbat 60? 60 euro eta oainika minutua ordu gabe. Amiga, guazen poliki. A ver, denbora, zein bi herrialderen artean dago Egeo itsasoa. Zein bi herrialderen artean, herrialdiak, dago Egeo itsasoa. Zein bi herrialden artean dago Egeo itsasoa. Chicos. Irudikatu, kokatu, eta bi herrialde. Tak. No izango da, mendebaldean, ekialdean, iparraldean, egoaldean. Grezia eta Turkia. A ver, Egeo itsasoa, a ver. Grezia eta Turkia. Denbora. Egeo, Egeo. Ala, sandiatean gu. Grezia, Egeo? Grezia eta Turkia? Grezia eta Turkia esan dira, bai. Bai, zuzen, ondo! Ongi, Bueno, batzuten, talde ona. Venga, bertzu bai euro. Zot, 80 okerrez banaiz? 80 euro, bat eta 27. A ber, Klariona, tak. Hola, horraxo horrek ematen zu, aur biurriaren pinta edo lako... Ez
Ez dakit bihurra zeren, ala ez? Ba naiz. Ah, bazara? Eta zer mozuke matematikak eta gauza guztiak? Bueno, Ondo? de letras naiz baino. De letras, bueno, ba lasai, ez dira matematikak izanen, baizik eta zenbaki erromatarrak. Denbora, nola da, apuntau, 1800 eta 79 zenbaki erromatarrez. Bat 8 zazpi bederatzi, bat 8 zazpi bederatzi. 1800 eta 79. Venga, bota! Zenbaki erromatarrak, a ber. Hor, MD, zeirukuntza, eta 79 orain. X, eta lau. Palito V. Ez, palito X. Behatzi da, Behatzi da. Bai, bedetzi. 79, palito X, hor V, ez, laua da hori. Palito X. Bat eta X. Palito X. Bai? Bai. Denbora, enaiz arra pasatu. Zuk erran, Mila zortzireun. Bai? Bai. Denbora? Bai. Denbora! Klariona. 1500 Ondo! Tori zortzirenak, zuzendari. Ondo, taka bertze bai euro. Ondo ikusten dutenetan, Bai. Oindekan, gogaratzen dituztu, Bai. Amiga. Garropetan bildurrenekan. Bueno, txara bakarra, Ja jendia ja biderketekin eta ja zatiketekin ja nahiko beldur, baina bueno. Bi eta mazazpi. Zuek Elizara teetan altzarete pixkat? Elizara teetan altzarete be? Ez, batez. Eskontza badenien, olako zer Bai, edo? olako egoeretan. Bueno, gaur egun jendia eskontzen dut nikan? Bueno, Gutxi, bakarra batzu bat. Bueno, ba ez da Eliza, baina bueno, horrekin bado lotura, bale? Denbora, Bibliaren arabera, jainkoak zein egunetan egin zituen eguzkia, ilargia eta izarrak. Bibliaren arabera, jainkoak zein egunetan egin zituen eguzkia, ilargia eta izarrak. Pipa. Venga, a ver, igual heldu bati edo igual. Bai, honen ateren jo, txesun. Bueno, edo katekesisa edo ematen duen norbait agian. Eta zo baldakizue, jainkoak noiz. Biblian arabera egin zituen jainkoak eguzkia, ilargia eta izarrak. Biblian arabera. Izarrak, ilargia eta eguzkia. A ver, Biblian arabera zein egunetan itzitun jainkoak, eguzkia, Biblian arabera, segunetan itzitun jainkoak, osatu zituen eguzkia, ilargia eta izarrak. Data bat, bai. Ez? Zein egunetan, da egun bat. Egun bat. Biblian arabera segunetan itzitun jainkoak, eguzkia, ilargia eta izarrak. Ba, horietako batin, Plantatzea intzitun, ilargia, atila eta izarrak. Lehendabiziko, bigarren, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, seigarrenean. Aurrenengoan! Aurrenengoan! Lehendabizikoan, aurrenengoa bai? Denbora. Berera izan diot, zazpigarrenean atxeden hartu omentzun. Hoi da. Kao, sei aurrekotan kristolan egin da, bueno, atxedena. Lehendabizikoan, Bai. uste dut lehenengoan zerua eta lurra intzula. Eta, baina ez da hori galdera, baizik eta eguzkia, ilargia eta izarrak. Laugarren egunean! Hogei euro patrikara. Venga, hogei euro. Venga, taka. Txarro zer den, 1 euro galdu dituzuna eta horretaz gain, denbora. Venga, 3 eta 55. Hombre! Denbora, zer esan nahi du Eudel akronimoak? Eudel. Euskal Herriko udalerrien mankomunitatea edo. Udalen mankomunitatea edo. Eudel. Ez da mankomunitate baizik eta Euskal Herriko udal elkartea. Denbora! Udalen elkartea. Hori da, Euskal Herriko edo Euskadiko udalen elkartean. Eudel. Bai, ondo, ongi! Venga, txalotu! Bueno, galdetako 2 euroak txaka, erentzia daude berriz. Arroa. Vale? Lau eta mal. Venga, jarretu behar dugu. Denbora, zein da Simon Templar pertsonaiaren izen sekretua, edo Templar. Simon Templar. Telebistan.
Segotari seri bat, telebizan seri bat eman zutela. Simon Templarren izena. 70. markadan edo. Simon Templar. Simon Templar. Simon Templar, hori. Ze batzuetan hor azentu egin eta bagizu. Venga, a ver, azkar. Zein da Simon Templarren izen ezkutua? Pertsonaiaren izen sekretua. Izen sekretua. Azkar, bota. El Santo, denbora. El Santo euskeraz? Julen Jantzi. Julen Jantzi, gutxi gara bera, ez? Bueno, ordon, Simon Templar. 70. 80. hamarkadan olako seri bat intzuten, eta berak part hartuta. Santua, Simon Templar. Bai, eskutua hor, pertsonaia. Bai, ongi. 20 euro eta osta zen, 4,56. 4,56. 4 segundo besteik ez. Bado denboa? Nik negatik nik ez nuke ingo, baina ez duk ikusi. 4 segundo daude galdera eta erantzuna botatzeko. Ez? Orduan horrekin zenbat euro? 120. Txalo, pero bat, momentuz 120 euro. Aitzo, orduan jautziko dugu, bale? Bueno, 120. Zuk lehen narran duzu, kuadrillakin eta bazkaltzeko, afaltzeko eta gizen. 120, hainbeste lagun, ez pauztu eguneko menua jaten, eta gaur egun berezia da, gaur ez? Bixigu bat edo zeratxe, ez? 120, 240, horrekin bai. Ordaintzen alda bazkari potolo bat. Bai, zer deben noen ez? Bikoitza la ezerrez. Da, proba bat egin. Bai, bikoitza la ezerrez. Gainditzen baduzu bikoitza. Nik kuadrillan mandatua jarraituko eta esan diatek planto egiteko. Planto? Orduan 120 euro? 120 euro. Eskura. Bitza geroko trago gordaintzeko edo? Bai. Orduan, planto? Venga, bazerera, 120 euro, oso ondo. Bueno, 120 euro, ken nire aperitiboa. Amiga, zerrati hartuko doa bintzat, eh? Tu dígame.